Ongi etorria Txorien sasoi honean programara, Arratsaldeon Zigor. Arratsaldeon. Gaurkoarekin ekiteko prest? Bueno, a ber, emaitza ikusteko behintzat bai, ze benetan bitxia iruditu zate errezeta, eta ea. Zer mauzatzen? Nondik nora dijoan edo? Ideiaik ez? Bueno, basango banizuke fibra dosia, mineral dosia, ez? Bueno, datozen eunetako pixka prestatzeko. Dena bonbonkeri ere ezin doa izan. Ez ba. Ez ba. Ze ba. Zatik ez, gizona, pixkate jan behar delako, ez? Ba, gaur Arkumerre bat, ero. Bai, hori ere etorriko baino, gaur bereziki, hola, udazken eta negu bideko olako barazki sotilenekin edo prestatutakoa izango da, eta sasi risotoa perretxikoekin ningo du hortarako, bai? Esango duzu risotoa, nun dago arroza, ba ez dugu arrozaik erabiliko, kasu hontan azalorea da gure gaurko protagonista, eta honekin jokatuko du arroz itxurako eta testurako olako lehengai bat itea. Honekin batera, Beasain aldera jo dugu, kasu honetan bertako Biokiros medikuntza integratibo zentrora, eta bertan Igor Gutierrezek hartu gaitu zertarako hipopresiboen berri emateko. Hipopresiboak egiten ibilizara jaion? Erdikasiet. Oendik falta zait. A ver, no gero. Hipopresiboa, Hipo. Bai? Bale. Bueno, hasi aurretik, errezeta honekin hasi aurretik. Gaur, azalorea protagonista izango da, baino benetan osagai berezi batekin ere landuko du gure errezeta. Eta zein den osagai hori, kasu hontan eguberri hauetarako urzanteren eskaintzarik bereziena. Nafarroko Trujal olibekin egindako oliba olio virgin extra. Nafarro olioa esan bezala, kilometro zerora egina, zukutu berria eta iragazi gabea. Oraindik ez baduzu probatu eta oraindik ez baduzu probatu, ez galdu aukera hau eta gozatu benetako olioaren zapore osoa, usaina, zukutu berriarena. Eta jantzi zuen egu berrietako otorduak oliba olio onenarekin, batuterako Trujal, oliba olio zanpatu berriarekin. Bekaina. Urrea. Bai, likido. Esan dakoa. Bi osagai hauekin, ingo deuna da, lehenengo eta behin erregosiko ditu gure barazkik, kasu honetan diela tipulatxa eta tipuleta, bai. Eta gurin pikin bat ere gehituko diogu, bai? Vale. Zeingo deun honako azalore honekin, birrindu. Holako arrozan testura hori edo neurri hori hartzeko. Hori gero gure erregosketa honi gehituko diogu, perretxikoekin batera, ardo txuri pixkat, flanbeatu, oinarrien ikuste berdin dela, baina kasu hontan zer dauke arrozak almidoia. Zer falta zaigu guri hemen errezeta honetan almidoia. Orduan nun batetik sartu behar digu. Kasu honetan guk hemen aukeratu duen almidoia da artoarena. Erabili dezakezue patatarena, erabili dezakezue tapiokarena. Arrozan ez dakiz saltzen den, baina bueno. Bai, bada, arroza almidoia nahi saltzen duzuena edo eskura duzuena. Gero, hau dena, egosteko ere, barazki salda bat daukegu, gero ligatzeko eta gozatzeko eta zapore hori emateko ere parmesano gazta daukegu, eta honekin edo honi laguntzeko, batzutan alioli bat ere oso ideia ona izaten da, ez? Aliolik, baratxurie dauke oinarrin, emulsio bat, maionesa bezala, baina guk berezitasun gisa hemen Euskal Herrin ekoizten den honako alga hau gehituko diogu, kodium edo honako lanperna, ez? Lanperna alga, sautzen dut. Oida, orduan honekin emango diogu lako itxasoko beste zapore bat, eta jolastea, gaurko errezeta izango da jolastea, baina esan bezala, agian datozen eunetan falta izango ditu honako beste onuoragarri edo mantenugai dosioiek sartzea ere bai. Beraz, ni lanen asteanoa, pausoka azaldukoet nola di joan, eta zuzigor, egia da, azalore erabili behar duzu hemen, baina azalorearekin hainbat errezeta, eta kasu honetan, sasi errezeta, aldi eta txorienen izan ditugu. Pizza oinarri bat egin da daukagu txorienen azalorearekin, oso goxua eratzen dana. Pizza ero kuskus bat bebai, kuskus gordin bat, alda baita azalorearekin, eta prozedura berdin izaten da, holan txikituta, eta gehiago esango izuk, gordinean bebai, azalorea txiki egin da. Ondo lan gordinean oliba olion batekin eta olako ensala antzekoan bebai, oso goxua eta bizi-bizia geratzen da. Eta gaina koloretsua nahi baduzuen, hartu eta olako asagorriarekin, lombardarekin naztuta, ensala benetan interesgarria geratzen dela, sasoikoa, horiek izaten ditugu,
eta berezia gainera, ez da geratzen gordina dauen sentsaziorik ez du ematen, eta fresko-freskua geratzen da, eta nik animatu negu alde honetan olako gauzak eta sartzen da probatzen. Zer hainbat eta hainbat errezeta daude. Eta gaur, egunean triste, azken aldin triste jartzen gati pulatxakin, ez dakigu... Ez da hori, gordina gora eta gordina bera gaur egun beste termino batzuk erabiltzen dira. Zeintzu? Rau? Rau? Bai, hausia, rau, zuen etxetan, rau? Top, arrau? Askotan erabiltzen da. Sartu tatera, deno batera, top, arrau. Eta oain xoa bego eta goxego, jodite. Hau da, gordini. Esaten nahi nintzela, gordinik hauek osondo geratzen dira. Baina, bueno, nahi bai jesu errau eta kruite egin, bikainki, hori ja... Seguro familian izango zuela lako koinatu batero, hortaz kontrolatzen da, ni baino gehiago, ni niko zakarra nahi zortan da gordinik. Gurri raudena, ez da? Bueno, egia esan, holan ikusita azalorea eta horrezemat aldizaten da, ez? Badaude barazki batzuk eta fruta batzuk gure gorputzeko atalen itxura o forma daukatela, eta gainera atale hoiei onure egiten dietena, ez? Da, askotan esaten da, intxaurrak eta azaloreak zen itxura daukate jaione? Burmuina. Una tia, zetako diona gainera? Intxaurra batipat, burmuinaren zat, bai, eta bueno, bai. Gero azenarioa, bai, azenarioa klasiko handi bat da, begientzako, ez? Eta forma egia da, zuek azenarioa mosten baduzu erditik, hor erdian da irixat ikusten da, eta marratxoak eta ikusten die, eta bueno, horren begiendako ona da azenarioa. Ze gehiago. Tomatea, zen itxura dauka tomatea? Bueno, bihotza izan liteke. Albeoloak eta barrutik eta gaina forma. Laranja bat erditik moztuta izan liteke adibidez bularran ganglioak. Bai, hor zitrikoak orokorrean, eta gaina hori bularra ematen duteneako emakumeak ondo etortzen dira. Bai. Eta hola, bai, eta bueno, ni gaina hori, bihotzena bai gustatzen, tomateana, tomatea gaina, bueno, antioxidatzaile pila bat dauzka, eta ona da, gorputzan dago, baina kanpotik, gorri kolorea eta hori, baina gehien bat, barruko albeoloak, ez? Eta horrek badauka pixkat barrutik tomate batek, eta gure bihotza atzeko parezido. Jarraitu genezake, babarrunak, esaia zuzuk? Giltzurrunak, eta hona dira. Zer gehiago? Okurtzea ja beste bat nik zake? Banekizkin mordo bat, Bai, banekizkin mordo. Intxaurrako izan deu. Intxaurra klasiko handi bat, ales. Kipula, zetako da ona. Horre zaera salba da berdera, baina ez du hortako balio. Sin más. Bueno, hortik joan da. Jaione moztu gabe atzaskala. Bueno, betxo, aterkia. Eta gaina zukoine hipopresiboak aipatu itxuzula. Aterkia zen itxura daukate. Hori hobekien dakiena Igor da. Eta honena beraren gana jotze izango du, ezta? Venga, guazen biokirosea eta ea zer kontatzen digun. Ea zer kontatu zizu zuri. Beasaingo Biokiros Medikuntza Integratibo Zentroa aitzindaria da inguruan ongizatearen aldeko apostuan eta eskaintzan. Yoga klasikoa, ginekologia, prebentzio medikuntza, hipopresiboak. Bertako lantaldeko gidarietako bat Igor Gutierrez da, eta gaur berak hartuko gaitu hipopresiboen mundua gerturatzeko. Kaixo! Kaixo, Igor! Muntxo bat! Zer moduz? Ze berri? Bentxe, ondo? Bai, ongi, aizu bida, arlo askotan jakinduna zara, baina batipat hipopresibotan. Zer dira hipopresiboak? Hipopresiboak, hipopresiboak dia harik eta konkretu batzuk, 80ko hamarkada inguruan sortu zianak, batez ere erditze ondorengo arlo hortan sartzen zen, ezta? Eta bilatzen dutena da zoru pelbikoan rekuperazio bat, edo berreskuratze bat ondo jartzea bere funtzionamendua. Hortan ezagutzen dira batipat, baina daukate beste aplikazio sakonagoak. Bueno, nik aplikazio horiek ere ezagutu nahiko nituzke gertutik, baina horretarako agian aldatu beharra izango naiz, ez? Bai, noski, ariketa fisikoa nahiko intensoa izan daike, hobeto aldatzen baldin baztea. Bueno, 2 segundu, bere alaga. Non esan duzu daukala, Igorrek konsulta? Igorrek eta bere lantalde osoak, Beasainen, Biokirosor plaza bat badau.
Eta hau da, artista nahi esuna batu, Julen Alzelaitan ekin batera etxe baten. Reality bat eiteko. Bai. Bueno, pelas. Zuen, Bueno, hemen ETV-ko produktora guztiri eta ETV-ko lako sortzaile guztiri, bai. Emango lukete, bai Igorrek, bai Ni horrek ez eta baita konparatu, Julen Alzelaiek ere. Horre, bomba Ni dagoeneko kastina inauket, eta hauek hiruek emango lukete, eta aurkezle modu nik. Gezki? Vale. Eta jateko, hau. Eunero talba. Ez da txarra. Bueno, izango du, bale, ba. Bueno, errezeta, bideo ikusi bitartean, azalorea garbitu duzu, Bai, hori da, lore txarrakatea dizkiot, eta garbituta da, jarraien joango gamozten, eta holako, robot hauek gaur egun irabiagaiukin bat etortzei, holako kit baten ordun, horrekin. Ez duzuela holakori gazta birrintzekoakin, pazintzekin, bai? Ra. Holako batekin, ideia bat iteko jendiai. Hori da, finakin? Kuskus, eta hori, haundigoa, kasu honetan agian arrozana gehiago hartuko lukela. Bale. Hau, benetan, hau da, kriston gailua. Nik ez da, hau nok asmatu zuen, baina hau eramateko edozein tokita, askar berriltzen dudana, garbitzeko erresa, hau bai dela gailu bat, etxean egiteko, eta aina merkia. Hori eta honako suitzako labana edo ze hau? Pak hori edo kit hori edo? Zenbate, Nikolako bat bidai guztietan eramaten dut, eta 3 lau erabilpenekin, guraizek, labana eta pintza batzuk, eta ero batek txotxa dauka. Ni daukatena txotxa bai. Txotxa bat dauka, eta oso nadar, agintarten zerbait geratzen zaizun. Hori ondo pentsatu da. Bai. Aterkiak ez horren beste, behi, Lena, aterkietara jungera diafragma eta ez da izen, itxura daukatela, esan hemen, nik ez da diseinu aldetik aterkia eta zemat mendero, zemat milenio aterkia berdin. Ez aldik, ezin dituzte, hobeto, oinez nahi dezan, atea dituzte oinez, batzu aterkia kanpotizatoz, orokorren betikoak, busti inda, eusein tokitan utzi, eta dana txito inda usten dozu. Baina, azpitik, aizea dagoenien, bulta ematen ditute, eta aire ateatzen die. Gero, hankak ez dituzte babesten. Zen dituzte hankak babestu? Hombre, busti itxentza, ni gutxi hau. Hori da. Niri aldamene dijotean nahi zenen, niri niko ez dena, baina urko batik ertibera dana guztiten da. Baina hori... Segur saltura daukazun. Eta hori aterkin tamainen arabera da. Bili daukagu bat, ni eskola da noan nik aterkia bakarrik umek eskola da ematen erabiltzen du. Daukago bat tamaino sombrilla. Eskola doan guraso txikinetakoa ni izango nez, baina aterkin handiena nik asko batik, eta 3 joten gara. Eki, lur eta itxar. Eta hain altura nola neko baju, txar, dana makurtzen dira, hola altzatzen dute, gure azpiti pasatzen dienen, nik altzatzen maut ez ditu libratzen eta, baina hori aterkia niko gogorra eta niko gustora nago aterki horrekin. Hala ere, bustitzen da, eta kotxian sartzen duzunean, dana txito egin da. Kotxe guztia. Gaur egun badaude alderantziz izten dienak, eta kasu hontan ez baldin badezu nahi. Bai. Ez baldin badezu busti nahi ze horrekin zenezake olako asmakari bat, adibidez, ideia bat. Honako izateie bat dutxatako kortinak. Bai, gero holan hartuta transparentia, aurreko ikusteko, no? Importante. Bestela balio, kolore ezberdinetan balio dizu gero ondartzara juteko, aldatzeko baita. Uste? Guk, holako... Patentatu genezake, Bai. Bueno, a ver, gaina balio du ondartzea guteko, guk guardasola izen dugu, guardasola zetako da eguzkiagantik babesteko, Eta nik egiezan beti eramaten dut bat, eta ez dakit noiz izan zen, junginen, Cabo de Gatara junginen. Cabo de Gata urtero lehengusua juten da. Nire lehengusua urtero juten da, eta beti Cabo de Gata gora, Cabo de Gata bera, parke naturala, eta nik ez da izatik buruan eukan parke naturala izango zala hemen bezala, zuaitzak, berdea, polita, nik uste dut ikusi gunuela, Clint Eastwood, bakeros jantzita, alako txapelo batekin, saldi gainean. Ze berua, eta aste santuan junginen, lehengusua juten da, juten zan urrian beti. Eta urrian, ez du horren besteko beroa egiten, eta ura bero dago. Gu junginen, aste santuan, ura hotza eta kanpuan kriston beroa. Eta han bai erabili nuen guardasola. Eta guardasola da minuen, egia da, eta eguzki handi babesteko, ze txakurra bebai, gure txakur gixakoa, harririk harritzi joan itzala bilatzen. Bero, eta aste santu, hori, goazen egin, aste santu baten joan ginela, eta han oizea, patentatu gendun guardasola zertako da. Eguzki handi babesteko. Patentatu? Bueno, komprobatu. Gehien bat zertako da.
Baina bida, bai, bueltatuz, diafragmak bai badauke aterki itxura hori, ez da, eta mugimendua hori da, pixkat hartzen dula, besten dula, azpin ditun organoak. Arnasketarako oso garrantzitsua hor, nik hipopresiboak inditu, sasoi batean asko ariketa pila bat, eta egia da, kirolarientzako oso nada, zemazte dizu elastizidadia arnasketan, eta oxigenoa eta gehiago hartzen duzu, eta hor, lehenengoetakoa izan zen horri garrantzi eman ziona, Lance Armstrong. Lance Armstrongek egiten zuen, horrek uste zen, bizikleta gainean jute zanean, arnasa sabelak inartzen zuen. Ikuste zitzaion, tripa holan pustu eta itxulu. Ume jaio berri bezala. Bai. Eta askoz kapazitatea handitu egiten da, oxigeno gehiago sartzen da, eta guk, genukan entrenatzaile bat, garrantzi handia ematen ziela hipopresiboei, eta egunero, derrigortzen zigun, egin behar izaten genituen ariketa batzuk hipopresiboana. Nik ez zait, hipopresiboatik eta egiten genituen entrenamendu guztiagatik, baina arnazketa aldetik eta ondo goten ginen, izan ginen gu, sasoi batian holan, Luzian korreka ibiltzegua. Eta nola iten zen itxun? Gero erakutsiko digu Igorrek, Oso ikusgarria da, kamiseta, tripa nola sartzen dan barruraino eta birikik eta nola... Eta hor zara, eta bat imara... Zuek, horbeina Igorrean jun eta zezure jarri zizirun egiten edo zer? Baina lehenengo oso garrantzitsue da arnasketa kontrolatzea. Eta hortarako bai ematen dizkigula 3-4 gomendio eta honena berari entzutea da. Guk bien bitartean azalorea txikitu edo birrindu besterik ez dago. Inberduna lehendabizi ikusi, ze arnasketa, mota eta posibilitate dauzkagun. Ados? Bai. Bien, orduan, jarri zazu. Hemen hobena da sentitzea. Zentratu zure gorputzean eta sentitu. Horretara, gorezena da zuk esku bat jartzea, jarriko duzu sabelaren bekaldean. Eta bain, saiatu, denbora guztian sudurretik hartzen da botatzen arnasa, eta eraman arnasa eskua daukazun lekura. Hartu arnasa eta puztu tripa bekaldean. Goikaldea puztutzea. Normala da, hemen ikusiko duna da, gero bakoitza doke bere patroia, bere arnasteko era, eta hemen zukin behartzuna konturatuko zea zein dan zure mugimendu naturala. Eta gero hor sartuko gea lantzera. Ikusten duzu beran ez zuzula gehiagin mugitzen ondo dago. Jarri sabelaren goiko aldean, hartzen duzu arnasa eta baina baritzen duzu mugimendua dagoela. Ondo? Ados. Oin jarriko duzu eskuak bat hemen eta beste hemen, bularraren azpikaldean saietzen gainean, eta oin hartu arnasa eta saiatu eskuak goraka bultzatzen, hemen batez ere. Poliki. Oso netzen duzu, aurre, hemen mugimendu handia dago, nabaritzen duzu ezta, nik ere ikusi dut. Beraik ere ikusiko dute. Oin jarri eskuak hemen, goran. Eta saiatu, poliki gointzazu, bale? Hartu arnasa eta hemen gora, ona gora, eraman arnasa. Hartu arnasa, poliki. Bai, jarraitu. Eta bota. Hori da. Eta hoin jarri alboetan, alboerago, hori da. Eta arnasa hartzerakoan saiatu alboetara irekitzen. Hartu. Eta bota. Beste norabide bat eukiko nuke azkeneko, hemen ez teguna nabarituko guk, zuk bai, izango zen eskuak nebaizu kendu, eta eraman arnasa bizkarrera. Bizkarra aldera. Hartu arnasa eta irudikatu nola zure birikak atzeraka irikitzenean batipat. Eta bota. Oso, no, orduan, ikusi duguna da arnasketaren norabideak, arnasketa mugimenduaren norabide desberdinak. Ulertua ez? Zamarrak saietxetan sartu, horre utxi... Minik ez. Batez. Baina lehenengo arnasa da. Teknik hartzea zer. Parregarrina da hori izaten dizunen hartu arnasa bekaldeak indazatezu. Kontxo, zema konzentratu behar den goikaldea bakarrik puztutzen da edo ez? Eski konzentratu inbar. Gero egia da, errezatzen dela, baina zieran, ezaten, nola, birikak goien dara eta zer, ume bezala.
Bai. Errezeta, pixka eta azalduko lehenengo? Beira, esan dakoa, azalorea birrindu dagoeneko eta, mira, txoineko. Erakusteko, no? Hori da, azken finen hau da, ikusten duzu, pixkat. Kuskusa amateu, gehiago, baina, bueno. Hori horrela ensaladan ere, goxua eratzen da. Egozi gabe. Rau. Bueno, aterkiekin jarraituta, hor, zuk ezagutu zen, hor lehitzan egon zen, egitu bate konpontzen, gaur guztiak, badaude aterki konpontzen dituera. Mendik galdera, bestela egote bat, txoriene abildu eite.eus. Alakoik ez zigor. Gaina maitekiro esangoete, oroitzapen goxokin. Kasu hontan Josetxok, ez daiti, behin biletiko nola pasatzen zen. Ez dakizen, zehazki zenbateko olako denbora tartekin pasatzen zen, etxezetxe joatzen zen eta hautsita zuen aterki jasotze zitun. Eta gero, bueltatzen zenen, denari zehazmeatz, txaka, bueltatzen zitun. Harrigarri ez zen, eta bueno. Gaur egun ez da, etxian zuen jente. Hor, mirari be kontatu zigun, bere pikoketan, bere aitxonak berari konpontzen zigun, aterkia puskau eta konpondu. Ni gaur egun ez da, jendeak puskatzen duenean hartu eta berri erosi, ero lapurtu. Aztek, bai, hori bai. Hori, inotu zein joizu. Zer, lapurtu, nola ba? A ber, nik bai intu dara, nahi gabe noski, sartu, zain nola zen, papeleo mate iterero, aterki utzi, eta ateatzeko hartu nire azelako nolako plegable oitako, baina eskalako beltzak dozenaka daude. Eta ero konturatu nintzen, atean nuen, eta txeitu nola kriston indarrak, eta zara, ez da, neria. Bueltatzea, eta gero bueltatu nuen, baina bate baino gehiago, Bira, nik izautu nuen txikitan pertsona bat, honek jartzen zion txintxeta bat, lehen egurrezko makile izaten zuen, ez? Ardatza edo, eta jakiteko zein zan beria? Bai, txintxeta bat, kolore zehatz batekoa, eta hori jartzen zuen. Baina, bueno, gaur egun konpontzeko ere, etxen konpontzeko lako aterki bat, badakizu aterkin piezatako bat baienak dila? Zeintzuk? Baiena. Baiinak? Bai. Eta zeintzu die baiinak? Burni horiek? Bai. Eta hori, baina hori, bueno, ustakit. Eta nola konpontzen dien eta jakin behar da pixkatez. Ni bai konpontu dolako baiina horietako bat, egoten die, horrek alambre batea zelduta egoten die, eta hori puskatu eta hartu eta alambrea berri josi, eta hori. Baina gaur egun zen badaude holan erdi okerrak, ero... Hori bai, aizete gogor bat egiten maizu, hortako bidea, bridakin eba indatxeke. Bridakin edo zer. Gu badakizu, gure taldean bizikletan juten gaenean, dena bakoitzan motxilan 5-10 brida eramateku. Eta nik ikusi du bridakin lotzea edo zer. Osea, frenua apurtu idala askatu da hartu eta 6-8 brida ipini eta ala nola bukarain iritsi. Bridak eta nik hau zinta amerikanak egin gustatu edo zer konpondu handala. Eta honako laban suitzarroitako bat ondoan izan eta bizie soluzionatu edau. Listo? Udan izan ginen. Eta umek alakoan bakizu gaztelua eta oso politia da. Insegun ematen joan oso jaiune, herria oso politia, nestorikoa. Gaztelua dago, eta saltze zituzten erdiaroko umentzako jolasak eta holan. Eta tartean, arkua eta geziak. Eta gezi hori, banan jondie puskatzen. Bueno, hor daude dana, zinta amerikanak indalotuta, eta hondi balio dute. Hola, pixat lotu, eta jolasteko umek, nahikoa. Segundu txiki bat, Zigor. Hemen, guk aukeratu ditun perretxikoa kasu hontan die lehenengo eta behin Portobelo, deitzen zaiona, hauek hori da, barrengorri hau, marroi kolorekoa da, eta gero gaur egun merkatun eta aurkitu ditzakegu askotariko, geroz eta olako perretxiko gehiago, shitakea, bueno, izenak ez dakizkit buruz, baina ikusten duzuen bezala azkenen eskaintza zabala da. Orduan zuek nahi duzuena, eta bestela, ontiokin nahi baduzue, norberan esku. Hor guk, risotto bat iten gendun oso goxua geratzen zala, eta zamun arrozakin indako risotto bat, gero perretxikoak erabiltzen genituen, baina gero botatzen genion, onjoan puntak eta hartzen genituen, da onjoan punta hori egiten genituen, kipula pixkatekin erregozi, eta gero ontjo krema bat iten gendun, salda pixkat, birriendu iten gendun, eta iten geniona da, risotto honi azkenean, esne gainaro bota beharrean, botatzen genion onjo krema hori. Ordan, uste zuen krematxu, eta onjo zapore zoragarri batekin. Eta horre, erresa da egiten, eta azkenean, onjo saleak ero baldima zaetetxean, agizue garbitzen egoten zaetenean ero itxusina ero punta horiek erregozi, krema batein, eta holako krema batekin, gero edozein arroz krematxu usteko,
hori da alternatiba, ero ideia bikaina. Probatzeko moduko. Hemen, perretxikoak barrura, gatza puntje bat izerditzeko, behar deun olako likidori askatzen hastea, eta jarraian gehituko diogu ardoa, eta su emango diogu, zeren, eta gero hau pispas batean, eta 8-10 minutu gehien ezin da gordun, alkola edo alkohol hori erretzea komeni zaigu, bestela, bueno, adibidez, itxaski kreman ere flambeatzen da, baina denbora luzea baldin bada, edo onako gixadutan, edo onako, ez dakit. Bai. 3 orduko egosketa baten, bueno, baina hain motza izanik, esan dakoa. Bueno, horre aterkiak eta konpontzetik eta hortik, Parisen itxidu, azkenengo horre bazegonan olako denda bat, aterkiak konpontze zituena, Thierry Milletena, la Maison de Peps delako aterki botika zeukan, eta honek urtean 8.000, 10.000 aterki inguru konpontzen omen zituen. Hori, bada, Hei! Honek alkola joan azun. Batzutan pasatzea. Zeinek hartu du arduan alkola? Ekipo, mesede, ez? Edoia oskaiun bazamazkila batzuk. Thierry Millek edo hori, behar da esaten duna, berak esaten duna. Aterkia konpontzeko behar dana da pazientzia, zaitasuna, eta den da, orduan, jarri zazuezuk aterki den da. Zer, funtzionatuko zuen, ala ez. Aterkiak erabiltzen die pila bat. Bai, derrigor. Horregatik, eta Euskal Herri batean gehiago, orduan, nik ez dakit. Berri erostien ibili beharrean, hori be ekologikoa da, hartu, berziklatu, eta erabili zerbaitetago, ero, guk espatak itien genitxun txikitan. Apurtzen zienak, eta kentzen genizkien nola zan hori, bueno, toldo bat akendu, eta ero horrekin espata bat iten den. Bai, Hombre, aterki baina punta zeukaten, zorrotza. Segundu txiki bat, zigor. Azafraia? Azafraia barrura, eta, bueno, honi pixka utziko diogu lurruntzen. Kasu hontan, gehituko diogu, gero, gure honako azalore birrindua, eta hemendiken gordeko deu pikin bat, bai? Esan deun almidoi hori, falta zaiona, gehitzeko hortarako zingo deun, hotzean disolbatu beroan, bakorapiloak ingo zaizkiolako barru. Beraz, nik uste, segundu txiki bat, eta ja ikusiko deu benetan nola den hipopresibo baten, osotasuna. Bai, ni prest. Oso ondo jaione, beira, arnasketa oso ondo kontrolatzen duzu. Beraz, oain jarrituko deu, bakun abdominal hortara iristeko bidean. Eta hortarako landu bertikuna da apneak. Ze, arnasi gabe egoten ikasi barra daukagu. Orduan, zentratu zuen arnasketan eta jarraitu nire indikazioi. Hartu, 4, 3, 2, 1, mantendu arnasa. Apnea inspiratorio bat. Bota, 4, 3, 2, 1, apnea. Arnasi gabe, aireri gabe. Beste bat ingo dugu, hartu 4, 3, 2, 1, apnea. Bota 4, 3, 2, 1, apnea. Hau entrenatuko genuke denbora asko gehiagoan, gero jarraituko dugu aurrera, bale? Hartu 4, 3, 2, 1, eta bain, bota arnasa, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, apnean gelditu, sartu eskua saietxetan, eta poliki tira kanporaka. Eta hau da, bakun abdominal bat lagunduta. Oain, hartu berriro, 4, 3, 2, 1, eta bota. Eta hau, errepikatu genezake, behin da berriro, 5-10 minutuz, bakun abdominal hori ikasteko. Aha. Erresa, hau alda dena? Ez daudena, hau da, hasiera. Zuk oso erraz hartu duzu, baina gauza gehiago daude. Ingo duna dagoen hau, posturan aplikatu. Etzan den genezake, errexena da ikasteko, nola zu pixkat ondo zoazen, eseri ingo zea favorez. Eseri zaitez. Oso ondo. Eseri ondo, eserita, pelbisa atzerak agota gabe hori da, oso ondo. Eta bizkarra saiatu zuzen mantentzen. Esageratu gabe, gehiagik esageratu gabe, eta saiatu hemen bizkarrezurra luze mantentzen. Oso importantea da, bizkarrezurra luze mantentzea, ze diafragmak konexio zuzena doka zervikalekin. Bueno, eta honi gehituko diozu, postura horri baita, besoen laguntzakin ingo dezu irekiera hori. Jarriko dituzu horrela.
Oain arte, ireki dituzu, saietxak, eskuen laguntzakin, oain, beraie bakarrik ireko dituzu, eskuen laguntza gabe. Hemen saiatu, petsua eta bularra eta eskapula horiek irekitzen. Eta lehenagoko berdina, hartu lau, 3, 2, 1, bota, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, beste bat, hartu lau, 3, 2, 1, ustu arnasa, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, egin apnea, eta bain poliki-poliki, jun, zaitxoi, irekitzen. Oso ditu duzu. Primeran, sentitu, nola izan luzatzen. Hartu lau, 3, 2, 1, bota arnasa, eta jetxi. Ondo, Maria Azkurrena, ondo! Na, jarri itxuzu gehiago praktikan, ero, ja... Bueno... Etxean... Falta zaizkit. Hau da, urte berriako promesa. Hori da. Aurten hipopresiboak ingo ditut. Aurten kirola egiten hasiko naiz. Jainaria zainduko dut. Ez dut inoren aterkia lapurtuko. Entzundakoa, nik ez dut egiten. Bueno, baina hortarako honena ere beti laguntzakin errexago izaten da, ez? Olako gauzak, ni beti esaten dut, eta jende asko galdetzen dit, ez? Kirolean hasi behar duena, eta ez da izan nik esan aldala, jarri zeti ez da profesional baten eskutan, entrenatzaile bat, ze gaur egun, jende pila badao, eta olako aukerak, eta ondo ikasten egitea garrantzitsua da, ze gaizki ginezkero, orokorrian, kirola eta edo zer, arazoak sortzia erraxagoa dela, konpontzia baina horrekin. Bai, eta kasu honetan horre ikusten da, ez da, azkenen hartu behar dienen posturak, egokik, luzaketakin lagundu, hortarako azken finen bideratzen dizun aditu bat ondoan izatea, Hori gimnasiotan dasko ikusten, azuk ustezu jendea, albatean ematen dira, kirola egiten hasi behar naiz. Eta edo nola hartu, eta edo nola azten da egiten ariketakan, eta ondo beharren gaizki egiten ari dago gorputza, eta gero hola etortzen dira, bizkarra, giarreak izorratzia, kriston pixukenan, gorputza golan, balantzaka, eta gero, kirola egiten azien, eta honekin berdina. Bueno, honi 8 minututxo sartu dizkiogu, eta guen pazientzia besterik ez du behar 8 minutu askorez. Baina, bueno, gero murrizten nahi denen botako diogu almidoia, eta zer? Galdera? Bota. Arrozean, normalean, beti likido eta risoto batean doblea, baino gehiago izaten da, esente gehiago, hemen zein dozu, estali arte? Honek ez do hartzen, bai, azken finean ez do hartzen arrozak bezala, ez, arrozak hori ure hartzeo, azalore kasuntan ez gehiago, askatu. Perretxikok ere bai, askatu. Orduan joango gai jolasten baldin eta geroze testura eman nahi dugun. Badakigu krematxuen nahi deula, baina krematxu hori ere lortu inbar da, bai? Jolastu zerekin, almidoiakin, parmesanoakin eta gurinakin. Eta gero, hori, behar duna botako diogu. Eta falta zaigu alioli berezia, beraz? Itxaski alioli da itualko geniak honi? Nik uste lanperna mahonesa izena dula berez, Hau, hemen txorienen izan ziren, alga artean, mainari, egiesa jakinda mainari itxasot izen batera da, ekoizleak alga saltzen dituzte, eta probatu genuen, eta benetan alga hau ikusgarria da probatzeko. Agun ematean, aukera baldin badukazue, erosi, eta da, lanperna jatea bezala. Eta ez bakarrik saborean, testura ere. Baduka pixka lanpernan, una pixkat txikroso gelatinoso antzeko puntu bat, eta nien lehenko aldiz probatu nuen esan nuen. Babitu. Baina mahonesan itia edo beste edozein errezetatan sartzea ere aukera bada, ez? Tira. Aukera berriak beti. Esan dakoa, hemen minututxo batzuk emango dizkigu eta jarraien gehituko dizkiogu gure zaporea emango dizkion osagaiek eta loditzeko ere emango dio nolako... Bai, baina pixkeka, lehenengo hau kontrolatu nahi, ez dakiz zeo ze daukezun komentatzeko. Bai, hor badago, aterkiekin tiraka Portugalen Ageda herria, iria, eta modan ondado herri guztien, hainbat koloretako eta aterkiz da apaindu da, eta antza bat tendentzi bat sortu gomen dute, eta beste herrialde batzut, beste herri batzutan hasi dira lan pixka kopiatzen, da, ematen dute jokoa, aterkiek. Bai, eta hori zuk esan dezula, oaindiken optimoena sortzeko da, hola? Hor benetan, aterkina mundua da, baina
Haizean kontra bintzat zerbait asmatu beharko zen. Bueno, oain arte daukeguna da, haizean kontra egoki jartzea. Bai, hola kontra ikia zu, baina ordan aurreko ez duzuten. Transparentea. Baita. Ez dutenak ezer tapatzen die horrek, bueno, horrek ez da horrek dirienak, burbuia moduan horrek komodoa dira. Badakizo bitu, horretaz gain bada hemen ingenioa dun, adimena dun jendea, eta batzutan aterki handi hauek zuk erabiltzen dezun moduko eskolara urren bila joateko. Bueno, holakoak erabiltzen ditue arropa zintzilikatutako, lehortzeko zintzilikatutako arropa babesteko. A ber, guri bizelagunak aurrekoa badauka, da holako borobil bat, lehio atatzen da, holako borobil bat, eta ero dauka euria egiten duenean, olako toldo bat gainean, nik uste dut hortik, baina hori da... Guzti behar da, dana. Prestatuta daudena, baina ez benetako aterki bat. Jarri aterki bat horrek gainean. Bai. Hemos nacido... Paberronze. Horre faliozu zerbait. A ber, besteak prestatuta dauenekin nik uste dut azkenean aldabenetik eta esaten genduenaren. Hemen euria egiten duen holan goitik geldian, ez da bakarrik erortzen, ja hori beti haizeakin euria aldamenetik, eta hor, ikuste dituzu, arropa guztiak, izara badia, zerbait luzea baldin bada, dantzan ikuste dituzu, eta horrek, baiero bai, bustingo die. Azkenean, bueno, bai, goitik erortzen dana, esaio gainean eroriko, baina beste guztia. Etzekian hotel. Zuek etxean olako daukazu, Olako gaiuri gero bal daukazu etxean, ero betikoa, balkoian. Eta hori, balkoia, dozein balkoitan gaina ezin da, ez? Herri batzutan ez dute usten, kalera ematen duten balkoietan ezin da, bakarrik atzekaldera ematen dutenak. Baina tira, bai adibidez, ez dela gomendagarri esate duenez, etxe barrun zabaltzea batipat, lotarako bai, ez etasuna, gehiagi askatzen da, eta bar, ez omen da bate gomendagarri, ez dakit. Zueko itxure hori baldin baduzu izaten da, ez? Honako berogaiun ondoan jartzekoa, eta... Horrek, daude batzuk, non dauka, lagun bate daukaolako bat, dala betiko horrek lau hankakoak, etxe barruan jartzekoak. Hori, baina tenderete. Betiko tenderete, baina elektrikoa. Hau da, entxufatzezu eta gaineko barrak berotu iten. Benetan olakoak existitzeiela. Olakoa da, eta lagun bate dauka, eta barrak berotzen die. Azkenean, barra gainak uste da, barra gainekoa lehorra, eta bestia, beraldera doana, pixkanaka lehortzen jongo da. Ero zu mugitzen jon beharra, ero ez dakit, baina holakoak badaude. Nik hori bakizu zertako erabeliko nuken? Zertako? Esku oialak berotzeko. Esku oialak? Bai, dutxatuta goxo, esku oialak gero. Guk hor pijama gumeita beti jartzen dugu, dutxatu eta ero, jarri kalefazio gainean holando eta pum. Ero bizikleta eta menditik ostu eta zatu zenean ero, dutxa hon bat eta gero erropa berua jartzia, neita nahizkoa, gorputzai buelta emateko. Bueno, menditik etorrita, edo bestela, hipopresibo onako saio eder eta bikain bat indazen, eta zueko arte agian, ez dakit zenbat posturain izan dituzuen, igorrek bat erakutsi zidan, baina gero beste bat ere bai zutik ikusi. Wow! Bueno, Igor, eskerrik asko zuen etxeko ateak irikitzagatik. Hori bai, zuek ere txorieneko ateak irikita dauzkezu, nahi duzunean. Eskerrik asko, baina jugo naiz kokotxa baldin badaude. Kokotxak? Diafragma gixatuta. Baina, hau zela, kokotxak holan? Kokotxak eskatu dizkigu, ona datorreneako prestatzeko hemen, baina bueno. Eta holan agertu bergara? Bueno, berak esango digu, ez dakit, jarritzen bagaitu behintzat hemen hipopresiboak iten. Bale. Baina, bueno, kokotxak, edo bestela? Diafragma? Ez. Hoi gehi egitxen. Diafragma, egongo da errezetan bat. Bak izu zer lortu dudan, bihotz oso bat behiana. Jesus jainkoa. Zertako ezu. Bihotza jateko goxua da. Ados. Hau ere goxoa ongoa. Hau bai. Bueno, hemen emandako pausuak. Bota diogu azalore birrindua, joan gai jolasten urarekin, gero almidoia gehitu diogu, 8 minutu utzi dizkiogu, parmesanoa gehitu diogu, eta beste 2 minutu eman dizkiogu. Jadan izua itzalita dau, eta momentu hontan gurina gehitu diogu, honek zaporea emateaz gain, saltza hori ligatzen edo ere lagunduko dugu, ez da, Zigor? Eta hau bin bitartean, katxarroak zikinduala garbitzen jungo gara. Zezu, zuek, zeinetako zatea. Hartutako zinatu lehengo eta dana olako mendi bat utzi eta ero azkenean garbitu, ero
teknika hola, nik eta aina, normal etxean hori erabiliala garbitzen jute zaetenak, eta aina berrera biliten dituzuenak. Hori benetan, zepa da egia da, hori osoikoa izaten da. Kozinero bate utzi etxean kozinatzen ero, eta dana, zeba, katxarro zikintzen dituzun. Egia da, katxarro zikintzen ditugula, baina hor teknika hona da, zikinduala garbitzen juteana. Nik beste teknika bat izautu izan dut. Kasu honetan gizon hau, emaztea joaten zen bere ama zaintzea, eta ia astetxo bat edo etxen bakarri pasatzezun. Zeitzezun? Ontzi zikindu alda, armairun azpin gorde. Zikina. Eta gero, aste bukaeran, garbitu denak batea. Gezki, ez da sistema ona, ez da teknika ona. Lehengo eta hemen hori lehortu iten da, gero garbitzeko zailagoa izaten da. Nik neukan lagun bat, hau egon zan Gasteizen ikasten egon zan, pixu batean egon ziren lau ikasle egon ziren. Hau ebakizun osferatzen zuten, garbirik ez zeukatenean jateko. Hau da, armairu irekitzen denean, da ja ez zegoenien ez platerik, ez edalontzirik ez ezer, orduen ja raskara jun behar izaten zan, antzegoen mendia garbitzera, erabiliala juten ziren izten, eta ja ez zegoenean orduen garbitzen zituzten, baina bestela, baldin bat zeuden ireki, ekusi arraska beteta, baina ekusi oraindik edalontzien bat, ero plateren bat zegoela, hoxe erabili, eta ja, gehiago ez zeukatenean orduan hasten ziren garbitzen. Pena da, opena edo, ez dakit hartzea da, ez? Hortan ere ikasi iten da. Gaina gaur egun garbigailu elektrikoak eta dazkegula. Eta ala ere, hor bada teknikak, ez? Itxatzin zaizula pixka, hor komen izaten da urberuarekin, ero ospin pixkatekin utzi, beratzen, niri hori gustatzen da, segun zer dan, urakin usten du lehenengo beratzen, eta gero, asko zerrexo garbitzen duzu. Edo bikarbonata edo gatza. Nik ospinana, nik guk ospina pila teltzen du, jatetxetan askotan utzi nahi gabe, eta hartu eta kipula guztia hor jota itxatzitea gote zanean, usten zen duen urberuarekin eta ospin txorrota omatekin, da ospinan azidoak azkenean hori altzatu egiten zuen, eta ero errexo izaten zen garbitza, bestela, hasieran egoman berri izate zitzaion laban batekin, ero espatula batekin, eta ero, klasiko handi bat, jatetxetan batez ere, gaur egun, holako tefloizko sartei bat ematen baiazu pomezarriarekin, akabo. Akabo. Baina pomezarria zenbat erabili izan den jatetxetan. Ez dakit jakingo duzuen zer den pomezarria. Bai, hau da, berez, arri volkanikoa bezala, eta are bilurtzen da, igurtziala, eta kaltzairu erdoil gaitzekoak ero izan ezkero, horietan, ondo garbitzen da, eta, guk eragiten diozu, eta teknika hon bat, hau frantzes batek, ez, belgazan bera eragotzi zian. Indar askokin ez, hobeto da, askar egitea, indarrak enoan, ra, ez. Askar eta bixi. Alambria bera jona da. Platera... Listo, ez? Bai. Eta zerbitzatzea. Moldean egizu hola, no molde gabe? Gabe, mesedez. Aztaki, paspa da. Nauzi. Listo. Hemen. Orduan. Arrazoia. Eta ero mahonesadako bat, ez? Hori da. Hemen zuek nahi baldin baduzue perretxiko batzuk, onjo batzuk edo laminatu, plantxatik pasa eta gainean jarri dezakezu, pixkat, ikusgarri goitzeko edo esan dezakegu, ez? Barrura. Horan ikusita testuraldetik eta ikusten da aldeak eta txikiagoa direla, ez da arroza, hori ikusten da, baina bestela, eta rau ez? Egi esan nahiko azento zeatea zaite. Hola, zakurren zaunka emate. Bakizu, zakurrek ez diken guau. Bakizu, zakurren nola iken duen? Zaunk. Hori ikasi du. Sasi risotoa perretxikoekin diken. Hori ikasi du, gaur. Ikasi egin duen beste, zaunk egiten dutela, eta gaur ikasi du, sasi risotoa prestatzen. Azaloreari jokua emateko. Hoi da. Nik uste honi pixkata paintzeko belartxo batzuk eta listo, Vale. Maira, oso ondo.
garrantzitsua, izan daiteke razio bat edo izan daiteke pintxo bat. Aukeran razioa nire. Venga ba, Karrizo da terkin gaur, bat ozto? nirak itela ez doa euririk. Ja, eta azten bada? Ba, baten bat izango da, hor, hola, jaberik gabea. Hori lapurtzea da jaion, Hori maileguan hartzea da zigor. Eta ordainetan zen munguzu. Errezeta hau. Bueno, hoben hau. Honekin gozatzea, zepenetan, osua dago. Eta bihar berriro, txorien etortzea. Divino. Oso osua. Oso. Eta adierazgarriena da, han eskerretara gu hemen gauden bitartean, ales hor dagoela, maskarilla kenduta. Jan eta jan. Jan eta jan. Beraz, zuek ere etxean intzazue, aurkikuntza bada eta biharko ere ziurrenik alaxi izangoa. Beste aurkikuntza bat. Beraz, ondo izan, eta bihar arte. Eskerrik asko.